Hirurogeita laugarren Donostiako zinemaldiaren urrezko maskorra I Am Not Madame Bovary Txinako filmak irabazi du. Eta kasu honetan, oraingoan, aurten ez du asmatu Angel Aldarondok. Angel, ez ez asmatu? Ez, urtero zaila izaten da, eta aurten, ba, uste dut, inoiz baino zailagoa. Batez ere, bueno, hau ez daukat ikusita. Baina, bueno, sorpresa bat izan da, denontzat, zegoen inoren kinielan, ba, zeuden hola nahiko film desente, kritika ona jaso dituztenak, baina hau ez zegoen inoren kinielan, beraz, bueno, ba, ez da egit, hau askotan gertatu izan da, ez? Inori gustatzen ez zaion pelikula bat hor irabaztea, urrezko maskorra eta berriz errepikatu da. Eta film berak, emakumezko aktore onenaren sariera mandu, Fan Bingbing aktoreak jaso du emakumezko aktore onena, hori espero zan? Ez, hori ez da, ze, bueno, ba, zegoen Lady Macbethen protagonista, zan favorito nagusiena, eta, bai, hau ere sorpresa izan da, baina, bueno, ba, dioten ez, nahiko antzeslan politia egiten du, eta, bueno, hau Txinan, Fan Bingbing oso izar ospetsua da, eta aktore zauna, beraz, bueno, ba, ez da hain sorpresa kaskarra, baina, bueno, bai, eskate, ja sorpresa izan da, bai. Eta zuzendari honenaren saria Koreara. Bai, hau, bueno, askok espero zuten, ze joan zan zu oso espetxua da, festival guztietan, bai Kanesen, bai Benezin beti irabazten du sariak, beraz, ba, bueno, hemen izatea, ba, bueno, Donostiko zinemaldiaren zat, ospe handia ematen dio, baina, bueno, ez da nire gustoko zuzendari bat, bueno, grazia egiten dit batzutan, baina beti berdin jarrepikatzen du, hau da, ikusi egun pelikula horten Joan Yourself, bari betiko pelikula da, baina eta berriz klitxe berdinak errepikatzen ditu, eta niri ja bentsat azperduta nago, beraz, ba, bueno, ez da, nire nago ados sari horrekin, baina, bueno, Gizonezko aktore honenaren saria berriz, Eduard Fernandez entzat izan da, El Hombre de las Mil Caras, Alberto Rodriguezen filman paesarena egiten duen rolaren gatik. Hori nola ikusten duzu, Eduard Fernandezen saria? Ba, hor guztiz ados, sekulako papera egiten du, sekulako antzeslana. Eta egia da, kinielatan ez zegoela hor favorito, baina bai, sekulako antzeslana egiten du, ez? Gainea, bueno, ja askotan gertatzen ari da, urtero gertatzen ari da, aktore espainiarrak hor zarituak izatea, eta aurten gainea, bueno, Eduard Fernandez zegoen favorito bat, baina Kerioz Nos Perdoneko protagonistak ere hor ere kinela guztietan zeuden, beraz, bueno, ba, ez da sorpresa izan, eta guzti hor adostasun handia dagoela. Eta bai asmatu dezuna da Gidoiaren saria, hor Sorogoienen filma, hor uste bai komentatu zenula aukera zituela irabazteko, eta azkenian Rodrigo Sorogoienen filmaren zat izan da Gidoionen arena. Bai, Gidoia oso ona da, nire ustez, eta, bueno, pelikula osoa da oso ona. Bai, bueno, antzeslanak, bai Gidoia, bai dena. Beraz, nire asko gustatu zitzaidan, ze naiz eta thriller bat izan, hau da, Amerikarren eredu, bari, genero baltzaren eredu hori onartuta, beste toki batera eramaten du, bari, ba, kostumbrismoa, Espainiako kostumbrismoarekin. Argazki honenaren saria, Argentinako El Inviernoren zat izan da, Patagoniako irudiak, ikusi duzu filma? Bai, eta bai, guztiz ados, nago, sariarekin, ze, bueno, bi favorito zeuden, bai, El Invierno edo The Hour. Eta ni nahiago bet, El Inviernorena, bai, gehiago gustatu zain naturalagoa, eta benetan, bueno, sari on bat da pelikula. Eta zure favoritoetako bat, Jaten edo The Giant, horrek epaimahairen sari berezi bat jaso du, El Inviernorekin batera. Behintzat, sari hori eraman du Jaten horrek. Bai. Eman diote Jaten. Bai, niri favoritoa zan, ze, bueno, ba, oso pelikula bitxia da, oso frikia, eta, bueno, ba, oso mingarria da, baina, ez dakit, onbera, eta, ez dakit, benetan ederra da, ez? Piskat, hor, ez dakit, piskat unkigarria edo zuri, ez dakit, barneak piskat mugitzen zaitxun pelikula horietako bada, eta ez dakit, niri asko zen, ez dakit, posit.
pasako gara beste sari batzuetara, Zabaltegi sarian Frank Zappa-ren inguruko dokumentalari eman diote, zerbait entzun duzu? Bai, bueno, nik entzun dut, ondo da hola, dokumental on badala, eta baina besterik ez, hor entzun ez dakit zerbait berezia duen, edo, baina, bueno, Frank Zappa gaina, bueno, oso musikari bitxia da, beraz, ziur dokumentala oso interesgarria dela, eta hori ikusteko modukoa, baina, bueno. Eta publikoaren saria, Ken Loachen den filmaren zat, ezta? Bai, hori ez dut ikusi, baina, bueno, zait, kinera guztitan zegoen, ez? Ken Loach beti da, zait, garantia bat, baina, bueno, ba, zait, hori kinera guztietan zegoen, eta, bueno, ez dago sorpresarik izan. Euskal zinema zer itzengo dugu, pixka bat? Ba, bueno, ez dakit, nik euskal zinema, bueno, zinemira ez dut asko jarraitxu, baina, bueno, zuk pedalo ikusi daukazu, ez? Bai. Eta hori, zer izan, bueno, zinemirako izar zari erabazi du. Bai, hori da, bai, pedalo filma, Juan Palaciosena oso interesgarria, bi bidai dira, batetik pedalo batean Euskal Kostaldetik Hendaiatik Bilbora egiten duten bidaia hiru lagunek pedalo baten gainean, eta bestetik zuzendariak egiten du bidai pixka onirikoa, ametxekin, atzerriko irudiekin, da bere hausnarketekin, eta opera prima bada oso interesgarria, oso entretenigarria, eta merezitakoa ausarta, aipatu du Angel Lertxundi epaimaiak, ausarta eta begirada interesgarria eman duela, bi bidai hoiena, bi bidai hoiek uztartuz, eta, ba, bueno, Juan Palacios aurrera begira ere jarraitzeko moduko zinema gehia izango da. Oiton del Latinoseko zaria, rarak irabazi du, ez? Eta hori ere ez duk ikusizu? Bai, da Txileko film bat, emakumezko batzuen inguruan dituzte bi alaba eta ama dago bananduta eta bikotea dauka beste emakume bat eta pixka bat haien alaba batek nola bizi duen guzti hori eta bueno, nerabetasunean sartzen ari den neska baten historia ondo kontatu da, txukuna eta Sebastiane Latino saria ere emantzun eta Horizontes Latinos baita ere. Orduan zuk posi zaude, sari horrekin edo ados zaude, bai ez? Bai, iruditzen zait Horizontes Latinosen zeuden aukeren artean nahiko merituzko lan azala rara eta ondo. Dit pedalo ez dut ikusi, baina gogoa dauzkat ikusteko, eh? Hor trailerra eta neko berezia ematen du, eta benetan ez dakit ikusmira ondia sortu hor lehen inguruan, bintzat, bai. Lazima Zipo Fantasmak, zaririk ez irabaztea, baina Zipo Fantasmak zegoen zine miran, bezik eta Zabaltegin, eta gero, ba, ja, zuzendari ospetsuekin zeuden hor lehian, eta hori oso zaila zen, baina. Ba, hoiexek sariak, ez dakit pixkate amaitzeko, borobiltzeko, nola olaratzen duzu aurtengo zinemaldia, nolakoa izan dela iruditzen zaizu, Angel? Ba, ez dakit, hori ja, eguna junala, pixkate, atorna aztian ero ja, eukiko egolako sentsazio zehatz bat, baina, bueno, nien momentu honetan, esango nuke, ba, bueno, ba, urtero bezala, zenetarek izan dela, bere itzalargiekin, baina, zait, pelikula oso onak ikusitxugu, bai zail ofizialean eta bai zail ofizialetik kanpo, noski. Eta ez dakit, nahiko osasuntxu ikuste dut zinemaldia, eta bai, oza, pelikula, bueno, esketopiko guztia dira, ez? Bai, denentza da hola pelikularen bat, eta baina egia da, oza, sekulako pelikula ikusitxugu, eta nahi oso posin hau. Oso, no, mila esker pelikulak eta sariak komentatzeagatik gurekin, Angel, eta hurrengo arte agurtuko ditugu berriako ikusleak, eta hurrengo urteko zinemaldira arte. Eskerrik asko zuei.